Beti erakusten digute, kanpoko errealitatea dela neri sufrimendu bat eragiten ditena, izan nere nagusia, izan nere bikotea, izan nere futbol taldea, nere entrenatzailea, nere seme alaba dabilela oker, eta horrek eragiten di neri sufrimendu bat. Eta orduan, aldatu behar dut kanpoko hori, ea nere seme alaba zuzentzen den, ea talde aldatzen dudan, ea nere entrenatzaile botatzen duten eta beste bat etortzen den, ea lanpostuz aldatzen dudan, ea herriz aldatzen dudan, ea bikotez aldatzen dudan, zertarako. Ni lasaiago eta zoriontsuago bizitzeko, baina ekipo, zoriontasuna eta lasaitasuna bakarrik gure barnean aurki dezakegu. Kanpoan bilatzen duzuna, zoriontasuna, lasaitasuna, alaitasuna lehen zinen persona hori, barruan konponta bakarrik lortuko duzu. Eta zergatik diot hau eta zergatik nago hain ziur, zeren eta nire esperientziak erakutsi dit, ni kirolari izan nintzenean, pilotari izan nintzenean, nire ametsa bete nuen, kirolari profesionala izatea, pelotatik bizitzea, gizartean ondo ikusia, lagunak, familia, osasuna, diruz ondo, dena. 7 urte egin duten profesional, eta 7 urteetik hasier zenbat disfrutatu zenituen, zenbat bizi izan zinen, zenbaten bizi izan zinen, lasai, disfrutatu zure kirolaz, zoriontsu, zenbat? 2 hiru. 4-5 urte pasen dituen gehiago sufritzen, disfrutatzen baino. Baina, zerk erakutsi zidan horrek? Horrek erakutsi zidan bizi guztirako, irakaspenik onena. Ez dudala kanpoan ezer ere behar, ni barruan zoriontsu egoteko. Hau da, 7 urtetan nire kanpoko errealitatea berdina izan zen. Pelotari profesional, pelotatik bizi nintzen, 7 urtez. Baina 2 urtez disfrutatzen, 5 sufritzen, ados. Eta kanpoan berdina zen, errealitatea berdina zen. Gainera gehiago esango dizut, pixkanaka joan nintzen kontratua gobetzen eta gero eta diru gehiago irabazten. Eta gero eta gehiago irabazi dirua, gero eta zoriontasun gutxiago izan nuen, gero eta presio gehiago jartzen nire buruari, ez nuen ondo kudeatzen, eta gero eta gehiago sufritu nuen. Orduan, ez dago kanpoan ekipo, ez dakazue kanpoan, ez duzue bikotez aldatu behar zoriontsu izateko, ez duzue lanpostuz aldatu behar, ez duzue zuen semea aldatu behar, ez. Barruan konpontzen garenean, barrukoa konpontzen dugunean, etortzen da zoriontasuna. Baina beti erakusten digute alrebes egiten, bai? Eta zergatik erakusten digute alrebes egiten? Zergatik erakusten digute kanpoko aldatu dezagun eta horrela nik zer? Barrukoa ez daukat aldatu beharrik. Baina nik barrukoa ez badut aldatzen, bizitza guztian ieskan abil. Zergatikan guk sortzen dugu errealitate on edo txar bat. Gu gara sortzaileak eta ez dugute hori erakusten, eta zergatik ez dugute erakusten ez delako komeni. Zergatikan nik kontziente egiten naizenean, ni naizela, nire errealitatea sortzen duena, ona edo txara, eta erakartzeko gai naizela zer errealitate bizi nahi dudan, nire bizitzan arazoak ia amaitzen zaizkit. Baina arazoak amaitzen zaizkit, ez dut beste konsumituko gauza batzuk, ez dut besteko beldurrik izango etorkizunerako, eta hori guztia sistemari etzaio komeni. Baina zuen erabakia da, nola bizi nahi duzuen bizitza. Ieska ibiliz, zer da ieska ibiltzea? Ai eta persona hau gaizki erortzen zait eta imendik ies egingo dut, ai eta honek nire barren lasaitasuna kentzen dit eta herriz aldatuko naiz edo lanpostuz edo nahi duzue ikasi egoera hori hartu ikusteko barruan zer erakutsi nahi didan, zergatik erakarri dut nik, zergatik dena erakartzen dugu, dena gu sortu dugu kontzienteki edo inkontzienteki. Eta esan duzu, Asier, nik ez dut erakarri niri lanetik botatzea, edo nik ez dut erakarri bikote hau. Bai, aseguratzen dizuet eta orain azalduko dizuet kasu asko bazuek ere bai, igual kontziente egiteko eta ikusteko, igual ostras, ni igual hori erakartzen ari naiz eta ez dut erakarri nahi hori. Igual ere beste etorkizun bat nahiago dut bizi eta hautatzen duzu zuk bizi nahi duzun etorkizuna. Zergatikan, nik gaur hemen eta hemen egotea da, nik iraganen hartu nituen erabakien ondorio bat. Eta zuk gaur hemen eta orain hartzen duzun erabakien arabera, ekintzen arabera, sortuko duzu etorkizun bat. Horretarako hartu behar dugu kontzientzia, zergatik bizi gara mundu oso inkontziente batean gaudela bombardeatua sare sozialak, notiziak, okupatua bere gure rutinan, ez dugu kontzientzia hartzen. Kontzientzia hartzen dugunean aldaketarako ateak irikitzen zaizkigu. Eta honekin aipatu nahi dizudana da, errezena dela kanpoko aldatzea da, txikitatik hori egiten erakusten digute. Bai, eskolan ere hori erakusten digute. Nik irakasle asko ditut nire formakuntzan, eta beti galdetzen diatu, Asier, nola lagundu diezaiokegu persona hori gehiago, nola egin klik horiek ikasleengan bereiek ikasi dezaten gogoz, egon beharrean konstantemente hau egin behar duzu, beste egin behar duzu, edo ikusten ditugunean bullyingeko arazoak eta nola eman autoestima gehiago, autokonfidantza gehiago persona horiei. Zeren eta nik uste irakasle hauek zuzen da biltzala. Baina nik nire iraganean nire bizipenagatik, esango dizut, bullyingeko kasuak ikusten nituen, uste dut
hezkuntza gero eta aurreratuago dagoela eta gero eta hobera goazela. Baina nire kasuen beti egiten zena zen kastigatu bullyinga eragin duena eta sufritu duena ahalik eta babestu. Eta hori oso ondo dago, babestu behar dugu eta zigortu behar dugu, baina zigortu baina gehiago nik uste eman behar dizkiogula erraminta batzuk, kontzientzia bat esnarazi behar dugula bullyinga egin arazi duenari. Zergatikan biak erakarri dute egoera hori. Biak dire elkarren ispilu. Eta zergatik dut hau? Zergatik persona batek autoestima duenean, persona bat bere burua ezagutzen duenean, bere buruan konfidantza duenean, eta norbaitek insulto txikiren bat, kamisetatik tiratzen badio, boligrafoak kentzen badio, limitea jartzen ditu. Zeren eta nire burua respetatzen ez, maitatzen ez, eta limitea jartzen ditu. Baina bere buruarekin autoestima eta autokonfidantzarik ez duenak, ez dago sartzen eta orduan utzi egiten du. Eta besoa esku hartzen dionak, gero besoa hartzen dio eta gero hortikoaz bullyinga sortzera. Baina zer ari da bestea bilatzen? Bestea ere bai bilatzen ari dena da atentzio bat, hau da, honek ez du bere burua behar beste maitatzen, errespetatzen, eta erasotzaileak ere bai behar du zer? Behar du bera indartsua dela erakutsi, behar du atentzioa deitu, behar du gaiztakeriak egin. Zertarako, zer eskatzen ari da? Hemen nago ikusi nazazue. Eta zergatik egiten du hori? Bera barruan ez duelako neko autoestimarik, ez duelako automaitasunik, ez duelako autokonfidantzarik, eta ezin duelako, zergatik ezin du lasai egon errespetuz eta bar, zergatikan barruan badu utxune bat eta behar du erakutsi kanpoan zerbait bai dela, maidazu zuen atentzioa, eta horrek eramaten du baitere bullyinga egitera. Nik bakarrik esango dizuena da, kanpoko aldatu da, hau da, bullyinga jasan duenari, bai? Bullying egilea urrunduta bakarrik, edo ura zigortuta, ez garen ematen ari behar dituen erramintak bizian zehar bere burua gehiago maitatzeko eta egoera berdinak ez erakartzeko. Zergatik baditut ezagunak esaten zidatena eta txikitan nik ezagutzen dituenak eta ez dut esango bullyinga jasan zutela, baina kuadrillako esango dugu azkenak, ez? Gizarte honetan badakigu katalogatzen dituztela, kirolan ona dena, ondoa biena, normalan kuadrillan ere bai katalogatzen da, como el oiarra edo el jefe, nagusia, kuadrillakoa. Eta aldiz, autokonfiantza eta autoestima gutxi duena, beldurtia dena, izaten da pixka bat atzean geratzen dena. Eta ikusi dut eta etorri zaizkit esanez, eske orain lortu dut enkargatu izatea eta nire langileek bullyinga egiten didate, hau da, bazio bat egiten didate, baztertuta uzten haute. Eta zergatik da, berriro ari zaio patroi berdina bizitzen errepikatzen ez duelako barrukoa senatu, ez duelako ikasi txikitako egoera hartatikan. Eta orduan bizitza berriro ari zaio errepikatzen egoera berdinak. Edo da, nik ez dut ertzaina asko ezagutzen, baina ezagutzen ditudan hiru laurak denak dira txikitan jasan dutena ez humilazio bat, baina bai izan direnak apur bat zapalduak, eta zergatik izan dira apur bat zapalduak edo atzean utziak? Ez dutelako autoestima eta autokonfidantzarik beraiengan, eta ez direlako askea usartzen, eta orduan jasan dute hori, eta nola horrek barruan jaso duten, eta orain behar dute zer? Orain behar dute kanpoan pistola bat eduki, edo zerbait eduki emango dira beraiei segurtasuna. Kanpoko errealitatean seguru sentitu eraziko dituztena, zergatikan barruan ez direlako seguru sentitzen, eta hori da akats bat zergatik egiten ari gana da, kanpoan aurki dezagun kanpoan segurtasuna, eta orain pistolakin nagoenean hitz egiten dizut oso serio eta biegira nindu nagoen eta zu hor zaude, baina gero hortik kanpora oso lotxatia eta nerviosoa edo isilik eta diskreto, eta benetan diot, bizitza aske bat ez dago hor. Bizitzan bilatzen ari zen askatasuna da lasaitasuna barrukoa konponduta duzu, baina errezena eta gainera gizarteak erakusten digutena da aldatu itzazu besteak, aldatu kanpoko, aldatu lana, aldatu bikote, aldatu hori eta horrela zuk ez duzu aldatu beharrik izango. Ez, egipo, egiten ari garen bakarra da ihes egin. Eta ihes egite horretan, gainera ez da gure bizitza bakarrik kondizionatzen, gure seme-alabena ere kondizionatzen dugu. Zeren eta etortzen zaizkit asko esanez, eske nire alaba oso bakarrik ikusten dut, lagunetatik eta aparte. Ez dakiten bere, igual, bere oso euskalduna delako eta bere inguruan ez delako hain euskal hiztunak eta horrek atzera botatzen duen, edo normalean izaten da, amaren beldurrak transmititzen zaizkiolako alaba hori, amarenak edo aitarenak. Hau da, ama horrek beldur, autoestima, autokonfidantza falta batetikan, beldur du bakarrik gelditzeko. Eta nire nola bakarrik gelditzeko beldurra dudan, nik beldur dut nire alaba egunen batean bakarrik gelditzera. Eta orduan nago, berari behar duen guztia ematen, tira, geratu zaitez kuadrilla honekin, egintzazu plan hau beraiekin, eta konstantemente bultza. Eta zer gertatzen da, orduan alaba hori ez da bere erraminta propioa gartzen
amari, eta gero behar bat, dependentzia bat sortu dut amarekiko. Eta orduan ez daukat konfiantzarik, eta zer erabaki hartzeko amarena noa. Edo zerbait esan behar dudanen ez naiz ausartzen. Eta gero hori amak ikusten du, eta ama sufritzen hasten da, eta orduan eta beldur gehiago jartzen du alaba horren gainean. Eta zer egin du ama horrek? Bere beldur horretatik, bakardadeari zion beldurretik, erakarri du bakardadea bere ingurura. Zer erakarri zuen Asier hark pelotaria zenean? Asier hark beldurra zuen, zaten nulako nik. Joder, ni ezin dut zoriontsu izan pelota gabe. Ezin dut. Orduan beldurra hartatik hasi nintzen sakrifikatzen, obsesionatzen, entrenamenduak egiteko zertarako emaitza bat lortzeko. Zergatik nire balorazio personala jartzen nuelako emaitzaren arabera. Irabazten badut, ondo ikusia baldin bana ez gauzak lortzen baditut, Asier baliotsua da. Ez badut lortzen gauzak ez naiz baliotsua. Horre guztiak ematen dizu zer presio ikaragarria. Ez dago zuretzako jokoan irabazte galtzea bakarrik, gauza gehiago dituzu jokoan. Zure balioa persona bezala jartzen duzu hor jokoan. Zergatikan ez nintzelako nire burua ezagutzen, ez nolako nahiko autoestimarik, ez nolako nahiko autokonfidantzarik nerekin. Eta guzti horrek, presio horrek ematen dizu gehiago tensionatzera, zure rendimendua jaisten da, partidu gehiago galtzen dituzu, partidua galduta pentsamendu oker gehiago, beldur gehiago, bukle negatibo zulo batean sartzen zara, eta erakartzen duzu justamente nahi ez zunena, pelotari gabe geratzea, eta gelditzea gainera zu sentsazio batekin ez duzula deusetarako balio. Triste, utxik, nekatua, eta gainera munduarekin haserre. Eta zergatik munduarekin haserre? Zergatik ikusten baduzu personaren bat bere buruarengan sinisten duena, bere buruarengan pentsatzen duena, nik ikusten nuen bezala telebistan Cristiano Ronaldo jauna, errabiatzen dizu, sutzen zara, baina zergatik sutzen naiz, ispilu egiten zergatik ari zait, zergatik persona horrek bere buruarengan sinisten du. Persona horrek berak nahi duena esatera ausartzen da, eta ni ez naiz ausartzen, eta zergatik ez naiz ausartzen ni? Ni ez naiz ausartzen, zergatik ni beldur naiz bakarrik gelditzari. Eta zergatik naiz bakarrik gelditzari beldura? Autoestimarik ez dudalako. Eta autoestimarik ez dudanik eta beldur naizenez, ez naiz ausartzen nahi duena esatea, baizik eta esango dut apur bat, onarpen bat bila, onarpen horren bila. Eta guzti horrek zer eragiten dizu apur bat? Gero eta gehiago, kanpoan oso dituzu lagunak mundu guztian eta jende guztiarekin oso ondo manten zara, baina barruan gero eta bakarade sentsazio handiagoa. Beraz, barrukoa konponduta bakarrik, konpondu dezakegu kanpokoa. Eta ez badugu konpontzen, bizitza jartzen digu proban behin eta berriro erakartzen ditugu situazio horiek ikas dezagun. Eta gure egoak, buruak egiten duena da, kanpokoa kritikatu egiten duena da, alde egin nahi izan. Baina benetan ekipo, merezi du horrela bizitzea. Ez du merezi. Eta dena da ikasketa konstante bat. Eta oso zaila da hasieran hori ikustea. Zen eta gure buruak egiten diguna da errezena. Hau da, nik esaten nuen bezala, hori ze arroa da, Cristiano Ronaldo hori ze txulua da, bai? Eskerrak ni ez naizela horrela, ni persona umila naiz, bai? Eta bera da arroa da. Eta ni umila. Bera hor dago, ni hemenago, beran, eta ni umila naizenez, bera baino, zer naiz? Persona hobea. Aiba. Orduan ni ari naiz bere gainetik jartzen, persona hobea naiz, umila naizelako. Hori da barruan esaten ari naizena. Bai, edo jende asko aurrekoan bezero batek esaten zian Asier, eske ikusten dut mundua gero eta egoistagoa. Bakoitza bere bolara, ni nago hemen lan eta ez dut deus jasotzen bueltan, eta ze egoistak bihurtzen ari garen. Eta egoismoa bera ere bai, kasu horretan, zen bere ispilu egiten ari zitzaion. Ez zegoen bera baino persona egoistagorik eta zergatik diot hau. Zergatik zuk ikusten baduzu mundu guztia oso egoista dela. Eta zuari zara sakrifikatzen besteengatik eta esaten zidan, Asier, ni beti nago bestei laguntzeko prest. Ni naiz oso laguntzailea. Ni orduan ez naiz egoista, baina ikusten dut mundu hori egoista dela. Hori ez da nire ispilu, Asier. Eta seginen sakontzen, eta esan zidan, bai, eske ni beti nago nire familia laguntzeko prest, egiten dut dena besteengatik, baina ez dut berdina jasotzen bueltan. Eta galdetu nion, eskatu dizute beraiek zuri sakrifikatzea? Eta esan zidan, ez, niri ez didat eskatu, baina niri laguntzaia naiz eta ateratzen zait bestei laguntzea. Zergatikan ez didate beraiek bueltan ere laguntza apur bat eman behar, ez dut gauza askorik eskatzen, baina bentsat eskartze bat zerbait eman beharko didate, zakit zerbait bueltan, ez? Eta esaten dut, zu ari zara orduan ematen? Ari zara zure laguntza hori alkilatzen, prestatzen. Zenetanik, boligrafo hau ematen badizut benetan maitasun guztiz, nahi dudana da, zuk boligrafo hontaz disfrutatzea, zure marrazkiak egitea eta hori da ematea. Baina uste duzu egiten ari zarena dela, esatea, nik hau eman dizut, baina orain zuk apur bat niri emaidazu bueltan. Noiz utziko diazu berriro bueltan boligrafo hori? Noiz ekarriko dauzu?
Eta horregatik diot, norbait kritikatzen dugun guztietan, adibidez, xurkeria, persona, oso xurra da persona hori. Ez da persona hori xurra, da zu barruan dagozun konflikto bat ematea eta jasotzearekin. Eta ziur askizu tabernara joaten zaren, egon zara pentsatzen, aurreko astean nik ateranean ronda, ea gaur beraiek ateratzen duten, eske honek ez dik behin ateratzen, eta ja xurra da, eta ja barruan errabia baten nago, kritikatzen nago, eta nire barren lasaitasuna galdu dut. Baina ez da bera, da zuk eman duzulako zerbait, baina ez duzu benetan eman, egin duzu orain jasotzearen zai zaude. Eta zuk egingo bazenuke benetan eman, eta zer aterako dit, gaur nik aterako dit ronda, eta disfrutatu bereik disfrutatzeaz, zu ez zaude zai, ez zaude berea jasotzeko zai, eta ikusiko zu zuretzako zure ingurua, ez dela xurra benetan, bai? Eta gero, nola ez duzun horrela sentitzen, zure begiak ez daude errabia bategatik itxututa. Zergatik errabiak egiten gaitu nade itxutu, eta ezin dugu errealitatea neutralki ikusi. Ja persona hori egiten dugu etiketatu, hori da xurra, hori da egoista. Eta orduan, hortik datorren guzti hori, ja filtro horretatik jasotzen dut, eta gero eta errabia gehiago eragiten dit. Aldiz ni, nire barruko konflikto guztiak sendatzen ditudanean, persona hori neutralki ikusten dut, eta gero erabakitzen dut ni, kontzienteki, bera nolakoa den, eta zenbat denbora igaro nahi duan berarekin edo ez, baina ni puntu neutral batetik, ez errabia puntu batetik. Zer eta ama horrek esaten zidan bezala, eske nik egin dudan guztia nire familiagatik irakaslea zen, eta irakaskuntzaren alde egin dudan, nire eskolan euskararen alde egin dudan lan guztia eta gero, eta eske ez dute beraiek gero zerbait eskatzen diozunean, beraien bolara, ez dute kasurik egiten, eta zer da barruan aurkitu genuena, ama horrek zer ari zen esaten, nik eman dizut hau dena, zuri, seme, alaba, senar, orain utziko nauzu, hau dena eman eta gero? Eta berendan ez diozu eman, baina zure belduragatik bakarrik sentitzera, ari zarena prestatzen zure maitasuna eta sakrifikatzen eta zuengatik egiten dut, bestei laguntzeko sene izatea ez da txarra. Txarra dena da, zuk zure buruari egin behar guzti horiek jartzea validazio bat, maitasun bat, atentzio bat, aprobazio bat lortzeko. Hau da, izan behar naiz ama ona, izan behar naiz irakasle ona, egin behar ditut gauzak horrela, eta orduan egin behar horretan sakrifikatzen dut, zergatik, besteengatik. Zer lortzeko, besteen atentzio bat, aprobazio eta hor dago akatsa. Zuk persona bezala ongia bat nahi izatea eta laguntzaile izatea eta maitasun bat emana izatea da perfecto horrelako persona gehiago behar ditugu munduan. Baina ez gaitezen personaje horretan erori. Zeren eta nik sinisten badut, ni naizela personaia hori, tokatu zaidala nire bizitzan ama sakrifikatu bat izatea, ama laguntzaile bat izatea, izatea ama bat beti bultzatzen dagoena familiaren alde, senarra zaintzen duena, eskolan euskararen alde burrokan dabilena bultzatzen duena, eta ni hori tokatu zaidala sakrifizio hori egite eta hori sinisten badut, orduan esaten ari naizena da, ni nago hemen beti bestei ematen. Ni nago hemen beti bestei ematen. Badago hori baino gauza egoistagorik? Ni nago beti zuei ematen. Baina ez gara benetan ematen ari. Zergatik besteek faiatzen digute. Nik egiten ditut emate horretan espektatiba batzuk jasoko dudala bueltan, nola eman dudan merezi dudala, baina inork ez dizu eskatu emateko. Inork ez dizu eskatu sakrifikatzeko. Zuk ematen duzu ongi sentiarazten dizulako zuri persona bezala emateak. Zergatik mundu guztiari ongi sentiarazten digu emateak. Baina emate horri kondizioa jartzen badizkiogu, bueltan zerbait jaso baldin badugu, ez gara ematen ari, eta hor dator errabia, hor dator tristura, hor dator personak faiatzen didate, hor dator sufrimendua, eta orduan galtzen dugu zer? Barne lasaitasuna, galtzen dugu zoriontasuna. Eta orduan gure egoak esaten dugu alda dezagun hau, alda dezagun gizarte hau, alda ditzagun persona hau gure ingurutik. Eta kritika batean erortzen gara. Eta orduan nahi dugu kanpoko errealitate hori aldatu, herriz aldatu, lanpostuz aldatu, bikotez aldatu, taldez aldatu, lanez aldatu, den aldatu, edo pastillak hartu oraindik eta okerragoa. Pan para hoy, hambre para mañana. Zergatik eta zer da nik ikasi duena esan izuen bezala. Kanpoko errealitateak ez dit niri ematen zoriontasuna, kanpoko errealitateak ez dit ematen niri barren lasaitasuna, eta egunero ikusten dut nire bezeroekin. Zergatik jendea gizarteak orokorrean uste duena da, ez fama izango banuke, ez dirua izango banuke futbolista horiek bezala izango nintzake zoriontsu. Kondizionatzen dugu zoriontasuna, hori izango banuke, izango nintzateke plenu zoriontsu. Ez da egia, ez da egia. Egunero ari naiz lanean urtearen amaiera milioiak irabazten zen futbolistekin. Eta ezin du lo egin, zeren eta eske ez da titular izaten ari, ez eske ekipoak ez dio aukerarik ematen, ez eske entrenatzaileak ez du nikan konfidatzen, beraz, ez
familia dute, osasuna dute, dirua dute, ongi ikusiak daude, dena duzu kanpoan, zu barruko gestioa zure buruarekin egiten ez baldin badakizu, alperrik zabiltza. Zure buruaren kontrola hartzen ez baduzu, hor dago lasaitasuna, hor dago maitasuna. Gure burua kontrolatzen ikastean, eta ez digute erakusten eskolan, ziur aski sistema honi ez zaiolako komeni, baina benetan responsabilizatzen garenean, ez dago kanpoko aldatu beharrik, ni aldatuko naiz, ni nire buruaren kontrola hartzen hasiko naiz. Orduan, nire pentsamenduak, sortzen didate emozioa, sentimendu bat. Orduan, hemen etxai bat eduki beharrean, generatzen ditena tristura, errabia, beldurrak, eduko dut lagun bat, sortzen didana maitasuna, sortzen didana laitasuna, sortzen didana lasaitasuna eta konfidantza. Eta horri, ongi egiten sortuko dut autoestima gehiago, nire lagunarekin autoestima gehiago. Orduan ja ez daukat hainbeste beldurrik bakardadeari, eta orduan ez ditut gauzak egiten ongi ikusi izateko, ni izaten hasten naiz askea eta libre. Eta orduan autentizidade horretatik jendeak nahi du nerekin egon autentikoa naizelako. Eta orduan zure bizitzaren norabidea, zure bizitzaren kolorea guztiz aldatzen da. Baina dena, ekipo, dena aldatzen hasten da, ikasten ditugunen beretan erramientak barrukoa ongi kudeatzeko, ez kanpoko aldatzeko. Beti erakusten digutelako eskolan, kanpokoa. Ez, goazen gu hartzea gure erramienta, gure buruaren kontrola, gure gestio emozionala, eta hortikan hasiko gara gure errealitate esternoa aldatzen.